Gasteizko Santa Lucia auzoko farmazi bat gara, bertan 4 botikari eta 2 botikari laguntzaile ari gara lanean. Gure helburua da bezeroi ahalik eta zerbitzurik onena ematea, bai osasun aldetik, bai harreman pertsonal aldetik. Hori lortzeko uste dugu euskararen erabilera oso garrantzitsua dela. Izan ere, bezero eskaldunek hurbiltzea eta konfiantza nabaritzen dute euskeraz artatzen ditugunean. Egunerokoan euskararen erabilera bultzatu behar da. Horretarako, gure farmazia bai euskarari elkartearen laguntza izan du. Beraz, haiei ere eskerrak eman nahi dizkiet jaso dugun babesagatik. Era berean, euskararen aldeko hainbat kanpainetan parte hartu izan dugu. Hala nola, arrakastatsua izan zen, lehen hitzak balio handia du. Gure nahia da farmazian euskararen erabilera sustatzen jarraitzea eta e-commerce-aria ematen digu horretan aritzeko adorea. Mila esker. Nahi baduzu